Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, deribatuen erabilera bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, parametro hauek A, B, C, D kalkulatu behar ditugu. Horretarako, dakizkigu mutur relatibo bat dagoela -1 hiruan eta inflexio puntu bat dagoela 0 batean. Laburbilduz, puntu bat jakitean, F isa sub 0 berdin I sub 0 egin behar dugu. Maximo, minimo, mutur relatiboa, puntu zuzenukitzailearen horizontala denean, eta abar, lehenengo deribatua puntu horretan berdin 0. Eta inflexio puntu bat bada, bigarren deribatua puntu horretan berdin 0 egin behar dugu. Orduan, hemen mutur relatibo bat daukagunez, berdin 0. Baina gainera, dakigu puntua. -1 hiru. Orduan, puntua izan da, datu horrekin ere dakigu, F-1 hiru izan behar dela. Hemen gauza bera, bi datu dauzkagu. Bata inflexio puntua izateagatik eta bestea puntua delako. Orduan, F0 izan behar da bat puntua delako eta inflexio puntua izateagatik bigarren deribatua 0an izan behar da 0. Hau da planteamendua. Orain, hau egiteko lehenengo deribatua eta bigarren deribatua kalkulatu behar dugu. Lehenengo deribatua izango da 3A isa berbi gehi 2B isa gehi C, eta bigarren deribatua lehenengo deribatuaren deribatua da. 6A isa gehi 2B. Orain, ordezkatuko dugu, kontuz, zein den F, zein den F' eta zein den bigarren deribatua. Orduan, hemen, funtzioan ordezkatu, -A gehi B ken C gehi D berdin 3, kontuz, beti ez da izango berdin 0. Hemen, lehenengo deribatuan, 3A ken 2B, kontuz negatiborekin, gehi C berdin 0. Orain 0rekin errazago. 0, 0, 0, D berdin bat, automatikoki D parametroa kalkulatuta dago. Eta bigarren deribatuan berdin 0, 0, 2B berdin 0, eta orduan B 0 da. Bi hauek jakinik, sistema hau egingo dugu. Ordezkatuko dugu, B joango dira, D izango da bat, hemen egingo dugu, -A ken C, D hau izango da bat, beste alderaz pasatuz, 2 geratzen da, 3 ken bat. Eta hemen, 3A gehi C berdin 0. Sistema hau egiteko, adibidez, laburtze metoda egin aldugu. C eta -C gehitzen badugu, 2A berdin 2 geratzen da, eta orduan A izango da bat. Bat horrekin joan algara ona, -1, bestaldera pasatuz, +1, kontuz minus honekin, eta C izango da -3. Amaieran, ariketa hauetan, idatzi aldugu funtzioa berriro. A da bat, orduan isa ber 3. B0, isa ber 2 ez da egongo. C -3, -3 isa gehi bat. Funtzio hau mutur relatibo bat dauka -1 hiruan eta inflexio puntu bat dauka 0 batean. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.